Iepa gaixo, ze moz, amagosgarrengo hastiei ekiteko prest edo nola gabiltza. Dakizu bezala 3 aste barru ja triatleta bihurtuko gea eta gure horrengo triatlo ja itenengo gea. Aste hontan 5 entrenamenduko hastia aukiko deu dana pixka lasaiago izangoa, baina bueno, hala ere gogorra. Gehiek luzatu gabe, guazen. Astelena igeriketa. Hasiko gea 100 metro igeri iten, baina 2 zatitan banatuko deula 100 metro hauek. 75 metro ingo ditugu bat intentsidadean eta respirazioan bilateral landuz eta beste 25 metroak hankak landuz. Hori bukatzean hartuko ditugu pula eta palak eta ingo ditugu 7 bider 150 metro batetik bestea 45 segunduko atsedena utziz. Hori bai, hemen ingo ditugu 125 metro E3 intentsidadean eta beste 25 metro E4 intentsidadean. Bukatzeko 50 metro E0 intentsidadean edo txalupa estiloan ingo ditugu eta ariketa osagarri bezala beti bezala Hektore jartzeguna da pesak. Aste hartia bizikleta ingo ditugu 80 minutu E1, E2 intentsidadean 85 eta 85 RPM eta edo kadentzian eta pasako gea 6 aldiz 2 minutuko serie batzuk egitea, baina 2 minutuak 2 zatitan banatuko ditugu. Izango ja 80 segundu E3 intentsidadean eta beste 30 segundu E4 intentsidadean. Serie batetik bestea 3 minutu E1 intentsidadean ingo ditugu eta 6ko serie hau entrenamendu bukaeran ingo dugu. Osteguna, korrika, hasteko ingo ditugu 10 minutu E1 intentsidadean, jarraian 5 minutu E2 intentsidadean eta gero ingo duguna da minutu bateko 12 serie, hau da 12 aldiz minutu bat korrika E3 E4 intentsidadean eta batetik bestean minutu bat trostan ingo dugu. 12ko seria bukatuta gero, pliometri ariketak sartuko eskiogu eta bukatzeko 5 minutu E0 intentsidadean ingo dugu. Ariketa osagarri bezala Hektorrek kore jartze dugu. Larunbata super sprint simulazioa ingo zuena material guztia hartu lekuaten jarri eta ingo dituzu 350 metro igeri, jarraian 10 kilometro bizikletan eta jarraian 2 kilometro eta erdi korrika. Igandia bizikleta 60 eta 80 minutu bitarteko entrenamendu bat ingo deu E1, E2 intentsidadean 85 eta 85 RPM edo kadentzian eta hemen Hektore jartzeguna da rodar. Ez da kasertan malkartsua izan berrik. Ikuste zuen bezala, astea honeko lasaitxua izan da, pixka jetxi deu nivela eta intentsidadia, baina honek ez du nahi esan bukatu danikan, jarraitu lanian eta 3 aste barru lekeition ikusuko da. Eurra!